Gipuzkoaren mendebaldean eta Ego ibaiaren sakonune batean dago Eibar. Ibar-ekialdean Elgoibarrekin egiten du muga. Ipar-mendebaldean Markina Semeinekin, Bizkaian. Hegoaldean Elgeta eta Bergararekin. Ekialdean Soraluzekin. Eta mendebaldean Mallabia, Ermua eta Zaldibarrekin, 3 Bizkaikoak. Eibarrek 22 kilometro karratu ditu, eta mendiz inguratuta dago. 28.000 biztanle ditu. Ego eta Urko ibaiak igarotzen dira Eibartik, baita Egoren ibaiadarrak ere. Herriguneaz gain, Eibarren 5 landa auzo daude. Otaola, Aginaga, Arrate, Mandiola eta Gorosta. Eibar aspalditik da eskulangileen herria. Armak fabrikatu dira 13. mendetik 20. menderarte, eta horrek ezaugarri industrialak eman dizkio herriari. 15. mende amaieran, Eibarko armak Europa osoan ziren ezagunak. Baina gaur egun badira beste industria batzuk. Esate baterako burdinaren eta burdinazkoak ez diren metalen galdategiak, makinak eta automobilentzako ordezko piezak. Industriaz gain, zerbitzu sektorea ere garrantzitsua da, eta horrela eibartarrei bizi kalitate ona eskaintzeko modua dago. Errepideek inguratuta dago Eibar albobietan. A8 autopista hartzen badugu, 73 kilometrora dago Donostiatik eta 45 kilometrora Bilbotik. Elgoibar eta Ermutik joan ezkero, 634 nazionaletik iritsiko gara Eibarrera, eta Markina Semeinetik joan ezkero, Isua mendatetik. Jakin badakigu Kromainon garaian bazegoela gizakirik inguru honetan. Gorosta beina baserritik hurbil neolito garaiko aizkora bat aurkitu zutelako. Datu gehiago ditugu 12. mendeari buruz. Eibarko Unzueta oinetxeko donzeila bat Nafarroako errege erreginen senide zen Oncelinosekin ezkondu zenekoak. Hiribildua 1346. urtean sortu zen. Alfontso Hamaikagarrena zuzenak hiribilduaren sorrera forua eman baitzien hangoei eta herriari Villanueva de San Andrés deitzeko agindu zien. Dena den, gaur egungo izenarekin ezagutu izan dute beti. Garai hartan, bandoen arteko gudu eta gatazka ugari izan ziren hiribilduan eta inguruetan. 1776ko matxinadak ondorioak izan zituen Eibarren. Aduanak Ebrotik kostaldera eta Bidasoara aldatu ziren. Oinarrizko produktuetarako prezioak askatu ziren. Horren ondorioz, herria matxinatu egin zen. Eibarren historia oso lotuta dago arma industria garrantzitsuarekin. Ekoizpena gremioetan zegoen antolatuta. 18. mendeko gerrek arma behar handia sortu zuten. 1794. urtean, Frantziarrek txiki eginda utzi zuten herria. 19. mendean aldiz, Karlistadetan Isabelen alde egin zuten eibartarrek, eta Zumalakarreki general Karlistak Eibar hartu zuen. 19. mendean, gremioetan oinarritutako sistema desagertu egin zen, sistema kapitalistaren mesedetan. 1897. urtean,
lan arazoek lehenbiziko greba eragin zuten. Greba horrek jarri zuen oinarria, handi gutxira indar handia hartuko zuen sozialismorako. Indar handiz sartu zen Eibar 20. mendean industriari esker. Halere, Lehen Mundu Gerrak krisi handia eragin zuen. Estatu Batuarrek muga zerga garestiak ezarri zituzten, armak esportatzea galarazita. Horren ondorioz, birmoldatze garaiari ekin zion Eibarrek, eta hainbat lantegik armak fabrikatzeari utzi zioten, eta bizikletak eta josteko makinak fabrikatzen hasi ziren. Hori gertatu zitzaion esate baterako, Alfa marka ezagunari. Hori izan baitzen estatuko lehenbiziko ekoizpen kooperatiba. Eibar izan zen 1921ko apirilean, Errepublika aldarrikatu zuen Espainiako lehen hiria. Alfontso XIII plaza, Errepublika plaza bilakatu zen egun hartatik aurrera, eta Eibarrek hiri oso eredugarria titulua jaso zuen. Azken urteotan, Eibarrek garapen handia izan du, baina halere, antzinako tradizioek bizirik diraute. Erdi Aroko hiribildua San Andres parrokiaren inguruan eraiki zuten. Izan ere, eliza leku estrategikoan zegoen, muino baten gainean, Ego ibaiaren meandro batek inguraturik. Hiribildua ibaiaren bi ertzetara haziz joan zen. Gaur egun ez da geratu Erdi Aroko hiribilduaren adierazgarri askorik. Halere, hainbat estilotako ondare artistiko oparoa heldu zaigu. Otaola etorbidean hasiko dugu ibilbidea, Isasitarren jauregian, Markeskoa izenarekin da ezagunagoa. 16. mendeko jauregi ederrau, Erdi Aroko hirigunetik urrun xamar eraiki zuten. Eibartik irten eta Bizkaiarako bidea hartzen zuen erregebidetik hurbil. Oso ahaltsuak izan ziren isasitarrak. Ezkontzen bidez, leku gorena hartu zuten gortean. 19. mendearen erdialdean, jauregia zahar berritu egin zuten, estilo errenazentistako ezaugarriak errespetaturik. 16. mendeko armarri ederra du aurrealdean, gaur egun Eibarko eraikin zibil garrantzitsuenetakoa da. Kale berean, apur bat beherago, okindegi bat dago. Atean, Jesusen anagrama gotiko bat duela. Baliteke hori izatea Eibarko armarriko entseinarik zaharrena. Inskripzioaren aldamenean, San Andresen gurutze bat dago. Kale berean dago, astelena frontoia. Horreman zituzten lehenbiziko pilotakadak historiako pilotaririk handienetako batzuek. Besteak beste, Indalezio Sarasketak eta Miguel Gallastegik. Frontoian zurezko eskultura alegoriko bitxia ikusiko dugu. Isasi kalearen amaieran, Unzaga plaza emblematikoa dago. Eta bertan, udaletxea. 1888 eta 1901 urte bitartean eraikitakoa. Ramon Cortazar arkitektoaren lana da, eta Euskal Autonomia Erkidegoko monumentu nazional izendatu zuten. Oso deigarriak dira beheko solairuko arkuak, bai eta erdialdeko zutabe korintiarrak ere. Barruan, Santiagoren ordenako zaldunen gorputz osoko erretratu ikusgarriak daude. Eibarko barrokoaren margolan azpimarragarrienak dira. Fermin Kalbeton kalean sartuta, plaza barrira iritsiko gara, eta han, 12. mendeko San Andres parrokia ikusiko dugu.
Portada errenazentista ederra du. Halere, barrualdean daude elementurik interesgarrienak. Gurutze latindarreko oina du, eta hori ez da askotan gertatzen Euskal Herriko eliza gotikoetan. Horrez gain, tradizio klasikoari lotuta, kapitel korintiar eta doriarrak ditu, bakarrak Gipuzkoan. Bobedak izarritxurakoak eta konplexuak dira. Ojiba leiho batean beirate bat ere badago, eta Flandesekoa omen da. Tenpluaren ekialdean, San Pedroren tailu erromaniko bat dago, arearrian egina. Erretaula nagusia ere ikusteko modukoa da. Andres Araozen eta haren seme Joan Araozen lana da, 16. mendearen erdialdekoa. Izan ere, artista biak dira errenazimendukoak. San Andresko erretaula nagusiko goiko aldea, 18. mendeko barroko berantiarrekoa da. Garai hartan amaitu baitzuten, behin betiko erretaula, Hilario Mendizabal eta Fernando Arizpe Ibartarrek. Oraingoan, hiria zeharkatu eta aldatzera abiatuko gara. Kalearen goiko aldean, aldatze jauregia ikusiko dugu. Eraikin barroko handia da. Inarratarren armarri handia du, apaindura ugarikoa, garai gogoan garrien erakusle. Egungo jauregia, Joan López Inarra Zaharrak berreraiki zuen 18. mendearen hasieran. Gaur egun aldatzeko moja ezagunak bizi dira jauregian. Aginaga auzora joan ezkero, 17. mendeko San Miguel Arkangeluaren eliza eta santuaren irudia ikusteko aukera izango dugu. Bataiarria erromaniko berantiarrekoa edo gotikoaren hasierakoa da. Aginaga inguruan San Roman ermita dago. Santa Agedaren irudi tailatu bat dauka zur polikromatuan, eta ia tamaina errealekoa. Azitain auzora joango gara orain, udalerriaren ekialdean. Azitaingo ermita, Elgoibarrera zijoan antzinako errege bidearen alboan dago. Ermitaren historia beti egonda Untzuetarren lurren agindupean. Eraikin xumea da, baina barruan oso gutxitan ikusten den irudia gordetzen du balio arkeologiko handikoa. 16. mende amaierako bizarrik gabeko kristoa, tamaina errealekoa. Munduan beste bi baino ez daude horrelakoak. San Antonen irudia, auzoko zaindaria ere aipatzekoa da. Baita kaleko arropa daraman Ama Birjinarena ere, besoetan aurra duela. Untzuetatarren dorretxea ermita gainean dago, Eibarko sarreran. Egungo dorretxea 18. mendekoa da eta antzinagoko beste dorre baten gainean eraiki zuten. Defentsarako elementuak ditu, oraindik ere. Eibarri buruz ditugun daturik zaharrenak etxe horrekin lotuta daude. Untzuetarren armarria familia horrek izan zuen boterearen adierazle da. Izan ere, Eibarko behealde osoa mendean izan baitzuten. Gipuzkoako monumentu historiko artistiko izendatu zuten. Gaur egun, Lasalle ikastetxea da. Herrigunetik irten eta Maltzagarako bidea hartuko dugu, Arrate mendiaren isurialdean. Han baitago, Sagartegi eta Jauretxea. 18. mendekoa eta estilo neoklasikokoa da. Litekeena da baserri zaharrago baten gainean eraiki izana. Armarrian hau dago idatzita: Sagartegieta naiz. 17. mende erdialdera, normala zen kaparetasuna armarriaren bidez egiaztatzea. Mendeetan, Maltzaga merkantzia baliotsuen pasabidea izan zen.
eta eskualde osoko gune garrantzitsu bilakatu zen. 20. mendean garrantzia galtzen hasi, eta baserri bihurtu zen berriro. Eibartik 6 kilometrora eta Arrate mendiaren puntan, izen bereko kapera bisitatuko dugu orain. Arrateko Andre Mariaren santutegiari buruzko testigantzak 13. mendean galtzen dira. Otoitz egiteko toki honek altxor artistiko ugari ditu barruan. Esate baterako, 14. mendeko Arrateko Ama Birjina eta San Lorentzoren tailua. Santa Anaren irudia ere ikustekoa da, eskultura errenazentista ederra. Eta badira otoitz egiten ari diren erromesen 4 mihixe ere, Ignacio Zuloagak 20. mendean eginak. Florencio Alberdi zizelkariak burdinazko armi-arma bat egin zuen, santutegiaren aurrealdean, koruaren azpian. Kondairaren arabera, Eibarko aurrak ez omen datoz Parisetik, eta zikoinak ere ez omen ditu ekartzen. Arrateko santutegian zintzilik dagoen itsasontzitik omen datoz. Irailaren 8an, Arrateko Ama Birjinaren egunean, inguru hauetan elkartzen da Eibarko eta inguruetako jende ugari, zaindariaren omenez. Eibar ez da herri industriala soilik. Mendiz inguratuta, orografiak aukera ugari eskaintzen dizkie naturazaleei. Urko da bertako mendizaleek Sarriako igotzen duten mendia. Urko eta Akondia, Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko muga zehazten duen mendilerroaren zati dira. Urko mendiak 787 metro ditu. Oso garaia ez bada ere, gailurretik paisaia ederra ikusten da. Gipuzkoako kostaldeko mendiak, mendebaldeko Pirinioak, Aralar, Elgea, Aizkorri, Gorbeia eta Urkiola. Horrez gain, Urkok badu halako simbolismo bat eibartarrentzat. Eibartar asko eta asko gailurrera igotzen dira urte berriko egunsentian, eta eguzkiari eskatzen diote urte osorako bedeinkazioa eta babesa. Baina badira paseoan joateko beste leku batzuk ere. Esate baterako, Arrate, Ixua eta Usartzako zelaiak, Urko menditik oso hurbil. Herrigunetik hurbil, leku ederra dago, Arrajolako zelaia. Urkotik jaisten den errekastoak ur garden eta garbia darama. Egun pasa joateko oso atsegina da, Eibarko bihotzetik oso hurbil lasaitasunez gozatzeko. Berde kolorez estalitako aran multzoa, ipuinetako zelaiak eta pinudi, artadi, arizti, gaztainadi eta pagadi ederrek osaturiko paisaia. Baserri bakan batzuek dute toki bat ametsetako ingurune horretan, belaunaldiz belaunaldi egon dira hor, lur hauen zati direlako.
Eibarren kultur eta kirol instalazio modernoak dituzte, eta ekimen ugari antolatzen dituzte. Kirol ugari praktikatzeko parada dago naturarekin bat eginda. Aixolako presa, Hego Arbitza mendiaren magalean, piraguismoa eta beste ur kirol batzuk egiteko toki egokia da. Txirrindularizak baditu jarraitzaile asko, baita historia luzea ere. Arma industria bizikleta industria bihurtu zenean, GAC enpresaren jabeak erabaki zuen bizikletak saltzeko beharrezkoa zela lasterketak antolatzea. Horrela sortu zen, 20. mende hasieran, Eibarko txirrindularien kluba. Futbola da eibartarrak mugiarazten dituen beste kirola. Batez ere, 1940an, Sociedad Deportiva Eibar sortu zutenetik. Urte horietan guztietan, garaipen ahaztezinak eskuratu ditu Eibarrek. Eibarren eskulangileek fama izan dute beti. Gazte asko hartzen dute parte, udal marrazketa akademian. Azken boladan, pintura arteetarako bilakaera izan du. Gainera, Eibarko arma industriaren jatorria ez ahazteko, badako arma museo bat sortzeko proiektua. Eibarren egun asko ospatzen dituzte urtean zehar. Jai egutegia urtarrilaren 17an hasten da, San Anton egunarekin, baserri giroko ospakizuna. Otsailaren 3an, San Blasetan, zuriz janzten da Eibar, San Blas opilen zuriaz. Goizean, elizan bedenkatzen dituzte opilak, iztarriko gaixotasunak uxatzeko. Gaur egun, garai batean bezala jarraitzen dute egiten San Blas opilak. Hurrengo egunean, otsailaren 4an, Santa Agedari abesteko ohiturari heltzen diote. Koruen ahotsek herriko kale guztiak hartzen dituzte santuaren omenez. Inauteriek jarraitzaile ugari dituzte Eibarren. Inauteri osteguna edo eguen zuri, txikitxoenen txanda da. Aurrek, koko jantzita, kolorez betetzen dituzte kaleak. Hurrengo egunean, iluntzean, galdaragileen desfilea dago, hau ere tradizio handikoa. Maiatzaren amaieran Euskal Jaia ospatzen dute, euskal kulturan oinarrituta. Ekitaldirik garrantzitsuena dantza txapelketa da. Euskal Herriko bazter guztietatik datoz dantzariak. Zalantzari gabe, San Joan jaiak dira eibartarren ospakizunik garrantzitsuenetakoak. Ekainaren 23an hasten dira, Lizarrako dultzaineroek egiten diete ongi etorria.
Gora Eibar! Gora San Juan! Aupa Eibar! Udaletxetik txupinazoak ematen die hasiera jaiei. Eibarko kaleak alaitasunez beteko dira. San Joan suaren ondoren danborrada hasten da, aurren eta zaharren gozamenerako. Kale antzerkia, dastatzeak, dantzak eta hainbat kirol ere badaude jai egitarauan. Azaroaren amaieran, San Andres zaindariaren omenezko jaiak ospatzen dituzte Eibarren. Ekitaldi tradizionalez betetako egunak dira, baina guztien artean nekazaritza azoka eta abere eta hegaztien erakusketa dira azpimarragarrienak. Hau da zalantzarik gabe, Euskal Herriko produkturik onenak dastatzeko egokiera. Horrez gain, Eibarren hotel, ostatu eta landetxe ugari dago egun batzuk gustura pasatzeko. Eta jatetxe asko ere badaude hemengo gastronomiaz gozatzeko. Eibar ezagutzea bere iragana ezagutzea da. Iraultza industrial eta sozialaren aitzindari izan zen garaia. Eibar, burdina eta sua.